Spray. Intxertua! Zuen itzara, berriro. Ja jolasen egin deu, ze proposatzen diezuen orain egiteko. Beste jolasen bat proposatu egin zelo zuen. Jone, gazta, Moko bat jokareko, Nio jokareko jolasen. Zein jolas esango te da? Erakigu. Zaino te da? Ingo musika kaxea. Agitzen nan? Baina guk ekarritu gure probak, eta kitzu emaiko zen, baina guk gure egin. Bale, gustatzen zen. Vale. Bukatu da musika, bukatu da musika. Korri, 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 korri. Beste aldera, beste aldera. Oso ondo. Bai, ados, zure laguna izango naiz eta nire delakoei ere azalduko diet azaldu didazun guztia. Hurrengo egunean, Unai ikastarora joan eta irakasleari kontatu zen guztia. Gelan, euskara gutxi erabiltzen zara ikusirik, Argitxo Iratxoak gonbidatzea erabaki zuten. Hurrengo goizean, Iratxoa ezagutzeko gogo handia zuten guztiek. Nolako hau zen? Zer esango ote ziren? Azkenean, iritsi zara inbeste espero zuten unea. Argitxo, Unairen motxigara iritsi zen, eta irakaslearen mai gainean jarrita onera itzen zuen. Kaixo lagunok, jadanik Unaik esango zizuen non naizen eta nondik datorren. Nire benetako lagunak izan nahi alduzu, Gerasoak buruarekin baiezko keinua egin zuen. Bai, orduan euskaraz dakiten guztiekin leku guztietan euskaraz egingo duzu, Jupi! Jauza handi bat egin zuen. Izugarrizko poza eman baitzion aurrak euskarak maitatzea, hitz egitea, erabiltzea, zaintzea. Nahiz zutela ikustean. Ni hemendik aurrera, ikastolako gela eta txoko guztietan gordeta biziko naiz. Eta adi egongo naiz, ea beti euskaraz egiten duzuen ikusteko. Hala bada, euskarazko jolasak, askariak, festak, jolasordu bereziak, naiz bestelako sariak gordeko dizkizuet. Eta beti zuen laguna izango naiz. Arrezkero, hor dabil ikastolan gure lagun Argitxo, bere kresaio eta guzti. Inez ikusia duzu, nahi alduze bere lagunak izan?